Normalan jendeak loreak ja azita erosten ditu, baina zure kasuan azi horiek ateratzen ere erakutsiko duzu. Ohikoa da jendearen artean aziak ateratzea? Azken aldin pixkanaka ohitura hori rekuperatzen nahi da, ba. Azi gorde, azitik atera landarek, azken finean ba, bueno, pixka bat berriro natura bueltatzen nahi geha, eta bueno, ba, ohitura horiek pixkanaka rekuperatzen. Lan zaila alda? Ez, zaila ez, baina bueno, bere denbora eskatzen du, eta gero ere inbiar badezu, bere lekuare behar dezu azken finean ereiteko hazi guzti horiek, orduan, bueno, zaila ez, baina bueno, denbora eta lekua bai. Saiatzen gana da beti ba, baratze parke guzti da, horrelako tailer desberdinak egiten, ba, jendia interesatzen zaizkion gai horrekin. Adibidez, orain gaur alegin gaude, baina bukatu ondoren ikastegi eta joango gea, Bilarra Noeta, eta bueno, ba, beti ba, bueno, herri txikik dira, eta ba, bueno, jende ba, pixka bat gertuatzen dira. Zuek ikusiko zenuten pixka bat evoluzioa, ez? Hasi zirenetik ba, baratze parke hauek edo, orain arteko evoluzio hau, nolako izan da? Bueno, ba, urtetik urtea baratze parke gehiago daude. Hasiera batean hasi ginen igual ba, sei bat baratze parkekin eta momentu honetan ba, uste da amasei baino gehiago gaudela eta ba, bueno, Gipuzko osoan zer asko zabaltzen nahi dira. Eta ikusten dugu baitare jende mota desberdinan imatzen dela bai gaztetatik hasi, bai, ja jubilatuke bai eta pixke familia dutenak bai.